Bueno, Gabón, ongi etorri, lanea zatozten eta gatozen denoi. Asteko eskerrik asko zuei, egin dezuen lan bikainekatik, benetan, gaur eta orain arte bide guztian, bide lagun izan zaituztegulako eta espero dut guk ere ondo erantzun izana zuen behar eta nahiei. Bueno, beti bezala prentsaurreko laburra egingo deu, eguna luze joan da, bueno, momentu batzuk motz azkar plazerra handi bat izan da, hemen inguruan ditudan 8 bertsoak entzutea. Nik neuk behintzat asko gozatu dut, astia eman dit publikoa begiratzeko, zertan erreparatzen zuten adi egoteko, nola atzerritik etorritakoak, alabertakoak, eta iruditzen zait orokorrean asko gozatu dugula bertsozaleok eta euskaldunok oro har. Bertso maila bikaina, goraberak ere izan dira. Ni gelditzen naiz azpimarratu nahiko nukeen detaile batekin, eta da denek egin dutela lan aipagarriren bat, eta denek zutela merezimendua gaur saria irabazteko. Zorionak 8 eskerrik asko. Beharra izan da, niretzat ere azkeneko finala izango da, eta 8 ume hau konpartitzea polike da. Azkeneko finala, ia hurrengorako naiz sailkatuko lehendakari bezala. Bueno, ez dakit lekurik bazeukan komentario horrek komunikazioak ez esaten dit. Beraz hori ezabatu. Galderak nahi dituzuen denak, baina mesedez hemen eta orain, eta gero bakarka eta horrelakorik gaur nik uste dut lizentzia badugula ez esateko olako eskaerei, eta ulertuko duzuelakoan. Beraz, hasi botatzen. Bueno, zeok igual zerbait esan nahiko duzu, baina ez, bota ditzatela galderak. Ez, Gabon, logikoena izango da, zuek banan-banan zuen sentipenak labur azaltzea, ez da. Bueno, bai. Bueno, danak banan-banan feliz, ez dakit, igual pare batek o bozera mailelana o pixka batein o egun guztia gaia jarri eta gaia jarri martirizautu euki ditugu eta oain berriz bakarkako gaia jartzea, ba. Igual pare batek o gogoa dezuenok. Bueno, Gabon danoi, ez dakik gugean egokinak, esateko saiben nola jondan. Zer una perspektiba gutxien guk eukideu. Nere sensazioz, esango dut, plaza izugarri edera zehola, jendia bero, dena emateko, eta nere percepzioa izan dela, saioa oso osorik maila honekoa jondala. Somatzen un jendia lertzezala saio baten bai, eta urrengoan ere bai, eta horrek aditzera ematen dit, ba, bueno, motiboa egon dala hartarako. Baina, nien aiz gai irakorketa bat egiteko saioaren osotasunarena. Ez bada hori, edertasun hori ez, eta maila on hori. Haupa, arratsaldeon. Bueno, ni ere nire buruen bozera maile, tarte gaiten dut. Eta
Bueno, ni daukaten sensazioa da, saio ondo joan dela, saio politia baino gehiago entzuna izan dutela bertsozaleek entzuna izan dezuela. Neu personalki, egia esaten ebeze, sentitu naiz oso mimatuta, baina ez individualki bakarrik, uste talde bezala oso mimatuta egon gehala, antolakuntzaren aldetik, zer esan, dena borobil. Jendearen aldetik ere, publikoaren aldetik, esango nuke, inoiz baino, goxoago, baina exagerazioari gabe, jendea oso txukun, oso arretatxu gurekiko, alde hortatik, behar bada, beste final batzuetan baino, sensazio politiagoa ditzen zait, eta orokorrean, ba, gure artean giro ederra zegoen, lantaldeekin, bueno, oso mimatuta, sensazio hori da, oso mimatuta, eta oso gurean zentratzeko baldintza guztiekin. Onatzeko zaurre hasiko gara. Bueno, ez dakit nik lehenengo finala nun da, bueno, ba, zortzigarren egin dut, eta bueno, nik alare ez diot garrantzirik ematen postuai, etorri naiz nintzaneako oso garbi neukan hoi, eta bueno, gelditzen naiz oso sensazio honakin. Bueno, plaza hau ezautu ez dunak ez dauke imaginatzeik, nik gutxi gora bera saiakera hori indan euken, izugarria da, emozio aldetik, kantatzeko ere bai, egia da hasera oso arraroa egiten nire bintzat ala intzait, ez, jende pilo ikusita, baina seitu noitu ikentzea, oire egia da. Eta, bueno, aldi berean, ba, oso gogorra da, oso politia da, baina oso gogorra da. Eta, bueno, beste gauzat esan inukena, ba, niretzako poz izugarria izan dela, ba, beste zazpia bekin kantatzia, bueno, betitik ezautzei jutelako, plazan beti aiuna izelako, olako final bat konpartitzia, haietako bi gainera aurrenego azkenengo finala duela esan duelako, eta gero, barkatuko jazu bestia, baina, bueno, bi Hernaniko bertso eskolakoa buruz burua pasa dianean, ba, asko emozionatu naiz, beak asko poztuko zian, baina igual ni aina ez, eta, bueno, asko oso leku eharra da, kantatzeko. Bai, Gabon, nik ere antzera, niretzako lujo handi bat izan da gaur hemen egotean, ere bigarren finala zan, eta final honetan zazpi bertsolari hauekin egotea, mimatu gaitu zuen bezala mimatzea, elkar zaindu dugun bezala zaintzea, eta Maialenen bigarren txapelean egon gehala esateare uste, bueno, ore handi badala, niretzako bintzat. Eta uste finala ona joan dela, ondo utzi diogula elkarri, maila ona aukidula ariketa gehienetan. Eta nik personalki, ba, bueno, ikasteko asko daukadala oraindik, ez da nire egunik onena izan, baina bueno, oso pozini joa onaino iritsi naizelako, eta hemen ere aukitu alako momentu batzuk pixka disfrutatu etenak. Baina bueno, oraindik gaztea naiz eta ikasteko lagun ona dazkat. Bueno, ez dakitxe. Gauza asko eta gehi zau esan daik ez, baina bueno, beste eriparik esango gaur egiz esan gozatu baino gehi zau sufririn joala, baina placer da hori handi bat darla hemen egotie eta biba guek eta biba zuek eta mozu bana. Bai, Gabon, nik egi esan taldeeko partaide bezala eta hemen finala barrutik bizita alde batetik oso sensazio ona daukat geu bizi izan dugun honeatik eta inguruko denengatik, neu personalki ez hainbeste, egi esan uste dut, bueno, sensazio gazi gozoagoa daukat, ni uste egunean zehar ariketa batzutan edo gehienetan nik nere buruari eskatzen nion eta ustez egin ezakenera, ba, ez naiz gehienetan iritsi eta hori aitortzen dut, eta bestela, bueno, nere gandi baino ustut taldearen begitik begiratzeko momentua gehiago dela eta nik neure irakurketak egin goitut, baina ba, nere zatera izan plazera hundi bat izan da, gaur hasi dut txapelketa eta gaur bukatzen dut, baina txapelketa honen sensazio eta lagun giro eta talde giro eta bersogintza barruti ba oso plazer handiaren zera dara matu. Gabon, bueno, ni peinati esan nahi diot gaztea aroa, dala hile ez ezen gaztea. bueno, nik barruti nahiko gora beratxu bizi izan dut, baina, bueno, bukaerako argazki hori, ba, nik nire bizitza guztin ez dut aztuko.
eta ametzako hori gore handi bat izan da zuekin gaur hemen kantatzea eta uste bizitza osorako hori, bizitza osorako oroitzapen eder bat geratuko zaidala eta hori ez dala borratuko. Gabon, nik oso aski sensazio goxoa daramat, talde honen partaide izateaz gain bi poza handi, bat orain dela lau urte sensazio bat neukan ez nintzela hemen egon, aurten hemen egon izanaren sensazioa eta poza badaukat, eta beste bat ba Igor Elortza handiarekin txapelketan azken ofizioa egin zuena, ba ni izango naiz, eta hori gauza handia da niretzat. Eskerrik asko. Baldago galderaren bat. Bueno, ba bukatzeko. Bai. Bai, barkatu. Aitor eta Igorri bertxotan agurtu zeate eta bueno, gustatuko litzai duke hitzez fiskat entzutea, ba zuen azkenengo despedida hori, ba bueno, nola sentitu zuen momentu hau eta bueno, ba zuen agurrari buruz ba gogoeta txiki bat egitea. Bueno, ez da zer asko gehi esateko. Aurrez ere komentatu dut, ba txapeketa garai egora beratxua izaten da, ez kantatzeko momentu bakarrik aurreko astek, edo egunek ala izaten die, eta horre faktura hondie pasatzen du. Eta bueno, nik uste ia badiela batzuk, sei txapeketa, 22 urte Gipuzkoako lehenengo txapeketa hartatik, eta ba nik pixkat, ba bueno, hemen bukatzeko aukera eukita, hau gaur bukatzea nahi non, edo gaur bukatzea erabaki non. Eta ez detuzte toki hobeik eta momentu hobeik egon daitekenik, ba, norbeak erabaki eta agurre esateko. Talan esan dean bezala, ni zapore gozoz utzineen non txapelketa, eta lortu dut, eta horrekatik oso gustoa nau. Bueno, ia, labur. En fin, arrazoi personala dauz eta kolektibuek, personalak bien usten aberan kontrara kostain jatela urten ipintie, eta aurrez be, bueno, nahiko garbi neukela eta txapelketan zierre garbi ikusi dutela agurtzeko urtia dela. Kolektibuek die, bueno, urte batzuk desente daru hau zela erdi zain, ez? Ba, bueno, beti esaten dien kontu, beste belaunaldi bat, eta horre danok, badator, injertzu dator, gauza oso interesantiekin, eta beraz, ba, momentu egokize da, eta listo, trajeizari barik, agurrezati beti agatxa, niretzako gauza importante bat inabile agurrezaten, eta holan sentitzen dut, baina, bueno, agurrezaten behakin inbida, eta gaur zan egun, eta hoize, eskerroneko naz, eta aurrera bolie. Galdera gehiago. Bai, Maialen, nola sentiritu zaren txapelerako bidean batetik eta gero txapeldun zarela esan dutenean nola sentitu zaren eta nola sentitzen zaren txapelpean? Bueno, ba bidean, ba ez dakit, lanean aitu naiz, ez? Aitu gea danok eguna gozatzen, baina gozatzen ba neurrian, ze azkenean bueno, jendeantzat festa eta bueno, placer entzumen handi, ze handi bada, baina gu bueno, gure gintza hartan nahi gea eta despisteri txikinean irristatzeko arriskoa dago, ez? Eta atera aldi bakoitzean zure onena utzi nahi duzu hau bezalako plaza batean. Orduan, ba, sentitu naiz lanian, lan eder batean,
lan eder bat egiten saiatzen etengabe. Eta, bueno, ba, txapeldun izendatu nautenean, ba, sentitu dut lan horren emaitza, lan horren saria, lan horren buelta, ez? Eta, bueno, ez dut hau dena lehorregi kontatu nahi, honek kriston emozioa, eta kriston postasuna, eta kriston satisfazioa, eta kriston alegina daukatzean, oain, ba, bueno, nekatuta gaude, nekatuta naho, eta ikusten duzu estuasun hortatik, ez? Egindako bidearen neke eta betetasun hortatik, ez? Behar bada bilera edo etzi, ba, esango dizuet, ba, oso pozi naola, jakina oso pozi naola. Baina, bueno, gehiago bizitu dut lan gogor baten emaitza bezala. Beste galderarik. Ez, ba, bukatzeko etxekoi, zuek danoi, irailaren 23an olatuak harrapatu zintuzten hoi eta gintuen guztioi, gaur hemen lehertu dan olatu horri segi ezin da batzutan eta blain da beste batzutan ibili zareten garen guztioi, zorionak, bikain atera da, dena, jendeak zorion asko eman dit, eta hoi edanak zuentza dira. Eskarrik asko, eta gero besarkada konpartitu mordo bat, malkoak, eta nahi zuen dana. Biba zuek, eta segi.